Historikoa da guain datorrena. Zetanak entzungo zenituzten eneko utxen meditazioak. Baina gaur beakin aurrez aurreoteko aukera izango deu. Oso agerpen publiko gutxi egiteitu, beraz kontuan izan da Amillubiko gune hau epaiketa eta aurreritzi gabeko gunea dala, aprobetxau aukera eta ireki zuen bihotzak. Akaso zuen buruan badabelkizue zer egin topatuko zaretenan galdera o zertara etorri ote zaten? Ba bueno, nik esango nuke euskal meditazioen burua hobeto ezagutzera, garai ilun hauei aurre egiteko inspirazio bila, geure buruarekin, naturarekin eta lurrarekin konektatzera eta beste hainbeste gauza. Beraz, jaso dezagun txalo bero batekin, ene coach! Hola piztutak hobeto, ez da? Igual aizeriko dugu edo... Zuk, sentitzen zumez. Ni oso eroso sentitzen da aizeritak. Odun aizeriko dugu pizka ba igual. Bueno, bueno. Eta hemen ondo? Zu ere aizeritak ego. Hemen oso da. Ni ere aizeritak? Bai, aizeritak jarri bat ezu. Bueno, kaixo de jende, gurora, eh? Zer modu dezu ondo? Kaixo oso da garriko. Artu de pizka bat sorpresak, ze ikusi delen jende pila bat, eta dezagertu da jende asko. Zei, dezu, kontra programazioa jarri zea hemen. Bueno. Ez, baso bainoa jundia batzuk. Baso bainoa. Zer da hori? Galdera erra. Ez da eteritzen. Beitu asko galdetu iguen gauza bada. Baina, bueno, nik uste... Zu laiago izan zea baso bainoa baino, eneko utzi ikusi. Zora garriko, ezkerik asko etortzea gati jende. Bi ezkere. Galderekin hasiko gaur du, nola ikustezu? Zu nahi zean egin. Neri gustatzen di pizka ba, zuzenekoa izatea bakizu fluitu behar zea pizka ba, jendearekin konezioa sentitu, lurarekin konektatutak egongo gerate, oso da pasako gea. Zu nahi bazea galdera egin eta ni erantzuko dizu. Vale, ba, venga. Miria dezu izena zu, ezta? Ba, Miria mitxalo bero joko diogu bezede, bera da gaur. Ni uste dugu moda gauza asko txalo jotzeko eta horrela, eh? Pizka bat populismokin jolaztea gustatzen baita ere, pizka bat altxatze dezu tonoa eta jende azte da txalo jotzen, eta horrelako gauza, aprobetsatuko dugu. Estrategiak, ondo. Vale. Kategori, bueno ba. Bai. Nekautx. Bai. Zemou. Zemou hori da lehenengo galdera. Zemou. Ba, ezkertzen dintzu galdera egite, Miriam, ze... Bueno, nire, igual norbait ez di ezagutzen nire orain di, presentazio ingo dut ofiziala nire nire coach, coacha meditaziokoa, eta dauka nire konsulta pribatuak, eta hartze de bezero, aritze de beti jenderi laguntzen, ez da? Eta ni nago beti oso zentratutak, aber jende ze moduz dagon, baina gero nire jende ez di galdetzen, aber ni ze moduz nagon. Orduan ezkertze dizut asko lehenigo badera hori izate, Miriam. Txalo beroa, Miriam. Oso dozora gariko, Miriam. Ni ondo nagote, bai. A ber, ezako dizu, pizka bai izan dan urte zoroak bezala, zuen zungo zenu atuan naza meditazio. Hori izan zan ni guzte 2020-2020 bain gurukoa. Eta hori eukinu fama oso ahondi. Golpean etorri izan dena. Aldatu zian pizka ba eguneroko bezalak, eta orain de beste fase ba pizka ba hori gaindi dutak, pasadaia olatu handiana, orain nago pizka ba lasaiago. Fama gustatzen di, tamainan, gehiagi pasagabek, hola formato intimoan egite de zuzeneko emanaldiak, eta hori da erantzuna, ondo nago. Igual pizka ba luze, erantzutei, baina hori ondo, ondo. Bi galdera erantzun dituzula batean. Ah, bai? Bai, ez? Ero gehiago, igual. Zu zei galdera egiten glazai. Kaizo, hau da argazki dariko bezala? Bai. Nola da izena? Parapatzi, Ane. Ane, txalo oso lagarri, Ane, ere joko dugu. Eta nolatan basi zinean lan ontan? Bueno, lana, ni ez dezaten lana da. Hau da, pizka bat gehiago bizi estilo bezala. Kobratze de, eh? Ez di guztatzen nahi lana bezala definitze. Di esplikatuko izu pizka gabe, nire karrera nola izan lan. Ez da, ni galdakaukoa, ni galdako jaioritzen,
Eta oso umeatik, oso txikitik, eukide da undia kapazidade jendekin empatizatzen bezala. Jenderi galdetu gabek, nik ikusten, pezon hori ez dago ondo, pezon hori dauka uturitasuna, dago etresatutak, edo dana dalako, ez da? Eta hor dut, kapazidade hori neri guraz hori asko esatez zioten ikastolako irakaslea, eta zaitzu, eneko da oso mutiko berezi, esatezan. Bueno, gero zu nahi dezu pizkaba bizitzan jarraitu, ez? Orduan nia zenitzen administrazioko formazio profesionala egiten, finanza administrazioan, enpresa mundua lan egiteko, pizkaba kontablea bezalak eta hola. Hori badeki zerbait falta ziten, nire barruan. Nahi nu jenderi lagundu, ez da? Baina ez lagundu faktura antolatzen bakarri, nahi nu lagundu gehiago bezala. Eta gertatu zan Miriam, 2017, ni inun viaje zora gareko Ibizara juritzen. Eta badago, orain aztu de, izena, badago kala bat, ora aritzela jende timbala jotzen, eta hola. Bakizu izena nola dan? Ez. No, aztu di orain, bueno, igual da izena nola dun. Da, hola, kala zora gari, azte du eguzkia sartzen, eta momentu hortan azte da jendea timbalakin jotzen, batukadakoa, dantza oso paraje espirituala, ez da? Eta nien egon hor, timbala entzuten, ikusten eguzkia nola sartzezun, anibidan, eta sentitu nun deia, Miriam. Sentitu nun zerbait barruakoa, ez da, nuni hasi behar de jenderi laguntzen. Eta geratu nintzen Ibizan beste hiru aste, baita? Eta gero bueltatu nun, eta utzi nun lana administrazioko, eta jarri nun lokala horta suerte ukiru, seguraso ordaindu ziaten lokala, kostuta jartzeko. Eta hori, eta gero ukiru meditazioki sekulako arrakazta. Hori izan da pizkaban ere karrera profesionaleko, hori jartek. Vale. Ibiza esker hor dut zure doaia aurrea mateko aukeretan. Ibiza sentitu nun ja seinalea, bestela. Bira txirrindularian aldapagorak. Ze paraje zoragarri daukago hemen. Bueno. Oso ondo, bai. Oso ondo. Eta, bueno, kontatu, abixat, ze paziente mota jutez eixkizun kontsultara? Pazientea, bai, hori berez da sekretu profesionaleko bezala, ezin dizu esan, ezin de revelazioa in datu pribatunak. Ba, bueno, badauka, badauka jende pizka famatua konsultan, Bere ezin de desan, Zein dan, bai, igual jende honen merezidu jakite pizka bat, ez da? Naizea jakin, Ze morbozoa zea jende, bai. Gustatzen dugu, lurra bezarkatu baino borbo pizkaba ere gustatzen dugu, Ai. Adibidez, ni konsulta dauka etortze da Julian Jantzi etortze da. Ze ari dio kostatzen pizkaba bere burua topatzea. Ezate dien ekoz, ni beti izan aiz oso tipo humorekin, katso ondo, bezala, gustatzen itxistea iten, emakume polita, eta orain ezin de ezer esan. Dago pizkaba horrela, ez daki zer egin bezala. Eta ni laguntzen dio Julian, zu lasai, txiste badaukazunean, kontatu beharen atua naza, esate dio ni. Ez kontatu txiste hori, egual txiste pizkaba matxistako bezala. Bera esate du bezke gaur egun ja ezin da ezer esan ene coach. Eta ez dio, lasai Julian, lasaitu behaztea. Eta hor ari dugu pizkaba topatzen bere buru. Etortze di Arantxa Tapiakoa baita. Zebera nahi du beti, eraiki nahi du gauza. Eta trena azkarrekoa ingo de. Eta ingo de etxea eta botako de bestea. Dari, Arantxa, lasaitu behaztea pizka ba. Zergati ez dezuiten baratza txiki ba, edo. Lorontzi batzu jarri, emakume, lasaitu behar dezu. Populismo, guzti dezu jende. Nola gustatzen dio. Eta gero etortze du aita ere, Bernardo Atxaga adibidez. Baina da kontrako da pizka aktibatzeko. Ze, bera dagoteia oso lasai egi bezalak. Eta ni izate dio, Bernardo, pizka bat mugitu behar dezu igual, ez da? Ez Arantxa Tapiako bezala, baina pizka bat Bernardo aktibatu behar zea. Orduan izate dio, atu anaza gutxigo Bernardo, eta hazi pizka bat gauza egiten. Hori hiru paziente adibidez, hola, okurritza egiten nago nahi kontatzeko. Oso, no, ba, sekretu txoa ja kontatzea. Ez da, baina ezin da hemen dikatera sekretu, Jende, konfidenzialeko, bali? Bai, konfiantzasko leku. Hor dago terraza bezala, ez dago jarrita jende. Baitare, bai. Bale. Mantxoko ezberdin. Edoskitzen eta horrelak, bale. Ondo, han beste batzu ere dago itxalan, gauza ondo, zora gari gaude. Primeran. Bai. Bena, ea, bera, a ber, zentratuko naiz.
Zezau de, uduritasunakin, Miriam? Guain arte ez, baina guain pixkatola... Miriam, atoan azta, lazai. Atoan azta eta irakurri horrengo galdera, lazai. Eta ez egertatzen. Uduritasunakin dauka pizka. Bueno, ba. Bai. Nola, ikusten desu mundua? Eh? Haze galdera goizea, Miriam? Deora ikuste de mundu? Ai. Bueno, ba, hemen zora gari, adibidez. Hau balin bada mundu, ba, itxura dauka zora gari. Baina ez daki zezako dizu, analizi pizka orokoragokin bezala. Nik uste de mundu, Miriam, ikuste de jende geroz eta kompetitiboko bezala. Oso individualizatutak bezalak. Jende nahi du bere gauza inbakari, da oso giroa lehiakora bezala. Jende ez du, ari da galtze pizka empatia eta horrelako gauza bezala, ez? Ni ikuste de mundua hola dago, baina aldi beren ez dagi jabetu dezun, Miriam, ze betaurreko zora gari dauka. Eta ni betaurreko hauekin zaiatzere irudikatzen beste mundu posible da. Eta da mundua pizka bat elkara gehiago laguntze dugu, empatia gehiokin bezala, gero faktura ere pasatzea dizut, eh? Ez da lagundu bakarrik. Hori uste de individualismo horretati aldegu egin elkarpizkaba gehiago lagundu bezalak. Uste de posible dala. Eta lotuko dugu hemen, amillu bin! Uzi, populismo, eriz ere. Zalok, potzeko. Dime dan, la mundua olaxe, eta euskal gizartia, zehatago. Aizea jakin, a ber, euskal gizarte nola dauk, hautezkundea eta horrela ez da, nian. Analizi politiko, bueno, analizi politiko ez deiten, bueno, normalen izate de, a ber zein ira, bai ez PNV irabaziko da seguro, eta normalen azmatu eite de, bai euskal gizarte, bueno, ni uste de beste balore batzu badaukagu, hemen, jende jatorako dago euskal erin, euskal gizarte, bai iruitze, behira, kritika pizka baiteko, iruitze zai jenderi gehiegi gustatze dio arrazoia eukitze. Euskalduna behar du oso importante da arrazoia ukitze beretzak. Egolite dezu bazkaria lazai-lazaia, hazi dezu sobremezan, jende hazi du diskutitzen, eta pasatze da bi ordu, ze jende nahi du euki arrazoia. Euskaldunari arrazoia ukitze emate dio plazera, kasi sexokoa bezalako, eh? Gehiago igual, eh? Ni uste de euskalduna jende asko nahiago du arrazoia euki, igual sexu haremana mantendu baina. Uste da eman behar dugu buelta txiki bat horri, igual behar dugu gehiago maitasunak eta gutxiago arrazoia euki. Ez daki. Ez gaur, eh? A ber, pensatuko dezu menein. Edo bai, ez daki. Bueno, utziko dugu pizka bat irikitak dena, bale? Aukera esala bakitzat. Hori dago programatuta gero ez, ezta? Hasiera batian ez, baina bueno, irekiak bakitzu. Zora gariko. Bueno. Ni geratuko deba, ez bada. Ikusteko bizka bat. Ondo irutzen basa izu, ingo deuna da azken galdera bat bota. Bokatuko dugu ia? Ez, itxoin. Ah. Meditazio bat. Meditazio bat, bai. Ados. Eta, gero 10 minutuko paroi bat ingo deu, bai? Beraz, azken... Bai, zeizate da zaioa pizka bat intensia da egundiko. Ikuste dira ari bezu pizka bat harima daukazu guztutak bezala, orduan hartuko zea zurito txiki bat, pizka bat bete berriz ere harima eta bueltatuko dugu. Primeran, ba, oingo azken galdera hau. Bai. Zoriontasunaren gakoa. Zurito bat, igual. Zoriontasuna gakoa hori jende asko etortze di, konsultara horrekin. Eneko uz ni nahi de izan behira, ume txiki ez da zoriontzuari da negarrez orain gisa jo. Ume hori zoriontasuna gakoa da igual titipizka hartu, edo ez daki. Baina persona heldua, behira, esango dizu Miriam. Ni uste de jende asko dago oso tematutak, bezala, obsesionatutak, zoriontasuna bilatzekin. Nahi du denbora guzti bilatu zoriontasuna. Eta ni uste de, zu nahi bali mazia zoriontzu izan, igual utzi behar dezu bilatzeari. Eta bakari etorriko da. Edo igual ez. Baina bali mazaude denbora guzti obsesionatutak, ni ikuste de jendea gauza asko egiten, baso baino aite du, jendeak. Apuntatuko de hemen pilatezan, edo crossfitekin, edo jendea nahi du denbora guzti gauza egin zoriotzu izateko, eta ni ezate de, utzi behar diozu pizka bat bilaketa hori egiteri.
utzi gauza bere bidea egiten eta zoriontasuna etorriko dizu bakarrik. Zer iruditza dizu, Miriam? Saiatuko gara. Beka, zora gara. Vale, beraz, meditazioa bide. Meditazio txiki bai ingo dugu, presta bete meditazio egiteko. Vale, hartuko dut trago bat. Sartu din lastoa hemen zumon. Ba, bueno. Dera da, hemen goa da lastoa ere, ez da? Bai, bai, bai. Zora gariko. Ekologikoa. Vale, nahi degin heleniko meditazio. Eta gero hartuko dugu trago txiki eta bueltatuko dugu. Ah, eta gero baita nahi bazea, pentsatu behar dezu aprobetsatu ni hemen etorri detela, nahi bazea galdera batin edo konsulta duda espiritualeko baliba daukazu, aprobetsatu gero egiteko, vale? Leheniko meditazio izango da pizka ba, sustatzeko hemen, badaki jende, konsumo ekologikoa eta babeste da, gustatze dio bertako produktua, baina askota jende egiten da despistatuk. Ordu pizka bat zentratzeko egingo dugu meditazio lehenengoa, bale? Hariko dugu musika zoragarri meditaziokoa? Hari dugu, oso ondo. Entzuten da, ez da? Ez da entzuten. Horai bai, zoragarri. Itxi behar zea begi, bale? Oh, kablekin pizka problema, baina zu konzentratu, eh? Atuan naza. Di badaki, zuzea persona oso komprometitu lurakin, ekologismokin, bertako nekazaritzakin. Eo de repente zaude kalen eta esate dezu, ba igual jungo de supermerkatua, berdura batzu eroste. Urtarria da eta tomate daude, ez da temporadako, baina alare erosiko de igual tomate transgenikoa. Momentu hortan mesedez, kendu behar zea idea hori burutik. Eta urtarako imea dezu, atuan naza, eta bota. Eta relajatuko dezu, baina berriz ere pasako zea beste denda batetik. Duzu, neri berdura gustatzen di, baina igual nahi den McDonald'seko hamburguesa. Papa, ma, momentu hortan. Konektatu behar zea berriro amillu bikin. Erosi behar zea bertako produktua. Bertako zazki ekologiko. Bertako porrukin. Berenjenakoa. Tipulina. Artu amilla biko berdurak. Eze hartu behar. McDonald'seko hamburguesa. Horain hartu behar zea furito bat, venga, deskazo ego dugu, jende, zora gareko, vale! Zondo! Bueno, jarraipen emango jo gortun. Bai, coach? Zora gareko, ni oso gustora dago, ebei. Asko gustatu di, Miriam, oso interesante, hemen aritu dugu pizka bat tertulia iten. Eta jendea ezeritzen duen bitarte, gero ez da, gehiago ezeri behar da jende. Oso gustatzen di lasto fardo formato hau, eh? Oso dago gero ez da erosoago bezala. Eta galdetu di, zuek otatzeko pizkaba, Miriame galdetu di, haber, oinetako zoragarri hau non di ekarri deten. Eta eduki oso konversazio interesateko, ze esan dio Miriame, nike hau babutxa haue erosi non Amazonetik. Eta ezan dio, haze kontra ezanak, ez da? Eta zuze esan zean, Miriam, momentu hortan. Bueno, pertsona gehan momentutik, kontra esan ez beteta gaudela. Ni uste de txalo bero, amerezi beha hausnarketa horiek. Eneko utza ere badaki gauza, baina Miriam egere, bai, eh? Bai, bueno. Pensatu zea galdera, gero iteko? Bai, zola gari, bero, orain zuzea bideratzaile hemen, Miriam. Zeriko gehi alkarizketa egiten? Bai, baina, bueno, kategoria isa, eh? Azkeri asko. Bueno, ba, hori da, galderekin jarraituko deu, eta hurrengo izango litzake, zer da famatu egin zarenetik, gertatu zaizun gauzarik zoroena? Famatu, a ber. Bai, bai. Gertatu di gauzak, Begira, behi gertatu ziten, atu amaza meditazio sekulako arrakazta eukizanen, niri asko gustatzen di Rupe Ordorikana musika, ezak izaguzen zean, Rupe Ordorika musika, eta Rupere eman zuen konzertu bat eman zen Bilboko kafean txokin.
Eta nian egon ikusten lazaia, eta etorizun Ruperen emazte, eta esan zeiten gene, coach, etorri behazea kamerino, Rupe Ortorika bizitatze, eta di, ai ama, ze uduritazuna, hazin un meditazio iten, hola espresa bat, zer dagoa kapazidade hori bidean, nahi uduritazun etortze badit, jazaia pasadi. Behazea denbora asko, perfezionatzen, eta hori nun hola azkara-azkarako meditazioa, eta jume behar dugu Ruper ikustea. Eta nizan, ze esango dio Rupe Ordorikari, da nire idolo, espirituala eta musikala eta denakoa. Eta badakizu ze gertatu zan, Miriam, sartu nun kamerinoa, Rupere ikusi zian, eta badakizu ze esan zun, Miriam, esan zun, onbe, atua nasa. Eta ni uste ere izan da nire karrera profesionaleko gailurra hori. Ruper Ordorika niri esatea nire eslogana ezagutze, ba, izan zan zora gariko. Gero gauza gehiago ere gertatu di, indiate jendek eskaintzak, publizitate kanpaina egiteko, grabatu nahi zuten anunzio bat infusiona. Nahi zan marka ba, ez de esango, ez zungatera azkenen negoziazio, gordun ez de dingo hemen de baldeko publizitatekin, nahi zuten infusio marka ba publizitatze eta ez genuen esan egon akordioa ekonomikoa, zer ni esan dizu gustatzen di jenderi laguntze, fakturatze ere bai. Eta hori guztia eta gero ez, baina hala ere esango duke gauza bereziena gertatu zaitana gaur hemen egotea zurekin, jende zolagarik gorekin, hori da. Populismo nola funtzionatzen da, asegurako. Zuna ibazea probatu ere, eh? Ezate badezu zerbait, eta bukaeran tono altxatze dezu pizka, ba, jenderi guztatze dio! Ez dezu? Hori da, pizka politiko hori te du, eh? Jetziko geha soldata, eta gero igual ez da geizte, eta... Ez, igoko da soldata, ez dago, ezate badezea jetziko da soldata, azte negozio ingo dezu. Bueno, barkatu, Miriam, eten dizu. Zei bat dugu orain gaztea ezaten du meloia zabaldu, ez da? Meloia zabalduko geha, amillubiko meloia ekologiko zabalduko dugu, eh? Oida, ba eredua galdatzen nahi dia? Eredua. Polimaitasuna. Zei ditzu. Bai, polimaitasunako, bai. A ber, ni edukide mota askoko aremanak. Orain ez dauka. Bueno, gertatu da gau, ez dizu esplikatu, hori utziko dugu beste elkarizketa batean. Ni eukide polimaitasuna ere. Ez ere asmatu nun. Bai, Ibizan. Zegeratu nun han, zenditu nun pizkaba bongo eta timbalan soinu horrekin, hazin nintzen maite nintzen, leku horrekin, eta... Han, ade hori nintzen, pasaritu gazte batzuk, eta ze irakazpena atera den ni polimaitasunatik. Komplikatu da, eh? Jende daukapizka ba idealizatutak bezala. Polimaitasuna, niengo dena idetena. Ni ikasi detena, Miriam, da jende hori polimaitasuna ezate duna, maitasuna baino gehiago nahi du beste gauza ba. Dago ume asko hemen. Ez de oso eroso sentitzen iguala. Ba, bueno, arazo da gurasona, ez da? Gurazo egin beharko du gero lana etxen, azalpena ematen, ze esan dueneko utxe hori etxen, zalantza etxen argituko zea. Ni ikusietena Ibizan Miriam da jendea naizun gehiago sesoa euki. Eta naztezan haremana afektiboa zea, haremana afektiboa zu landuin behar zea. Hori ez da jarri pinpan bost minutu, bueno edo naizeana edo iraupena bakoitzan gara berako, baina haremana afektibo zaindu behar da, nola esango izu behira, metafora zora gari bat egiten, maitasuna da pizka da baratza ba bezala. Amilubikoa baratza bezala. Etorri behar dezu, ura bota behar zea, zima urrakin pizka ba ere, zima urra metaforikoa beti ere ari begu ezaten. Haremana batean zima urra botatzen edezu aziko. Baina zaindu behar zea. Eta ni guztede polimaitasunakin jende nahi du, ba berdura transgeniko bezala. Azkar nahi du orain, eta gero agure, eta ez dizu ezagutze. Mira, minazko indineri jendek. Hori da asunto. Orduan, polimaitasuna bai, baina poliki baita ere.
Hori izango zantizka ban ere tezia, horren inguru. Ez kari asko jende. Ba, bueno, gero gaur arratsalden ez dakigu, ni geratuko de hemen. Bada espadak. Ni geratuko de begiratzeek, eh? Ba, bueno, gero igual, ba, ez da ikusiko dugu. Maitasunakin beti. Oso ondo, oso ondo. Bol, diru kontuak leno aipatu dituzu. Irutzen zaizu diruak obsesionatzen gaitula? A ber, ni personalki ari bezu esaten edo gizartea bezalak. Edo bilak. Ja. A ber, jende, badago jende ba, esaten duena dirua ez da importante. Jende hori bai dago obsesionatutak dirukin. Ze bestela ez dezu esaten. Bestela badakizu eta sentitzen zea. Aklarazio hori da jende esaten duena bestela. Ni ez de racistakoa. Ba, basea igual, Julian. Basea pizka ba, igual. Ze bestela ez dezu esaten hori. Orduan, jende nere pazienteko da, errespetukin betire, Jende esate duna dirua ez da importante, ni uste baro-baron dauka gozea dirua irabazteko. Eta ni ikasi etena da, dirua ezin da izan, Miriam, motorra. Gauza egiteko motivazio ezin dizu eman dirua. Euki bar dezu bestelako motivazio. Ni zergati ite den lana, jenderi laguntze gustatze ditelako. Hori da nere motivazio. Hoi bai, motivazio eukita, gero fakturatu behazea baita ere. Zan nahi de, hemen aireti ez da bizi jende. Igual norbai bai, justo hemen, ami jubin, baino... Ordaindu behar da, lokairuk, eta ni esan izu suerte eukide horta, seguraso ordaintzen di lokala, orduan ez dauka arazo. Baino in behar da gauza beste motivazio. Ni adibidez, gauze ze motivazioekin etorri behonea. Jenderi laguntzeko. Ze diru uste de? Ez dago. Badaukagu jendearen berotasuna zoragarriko, begira. Hau ez da ordaintzen dirukin. Bueno, bueno. Vale, vale. Primeran. Ez dezu sinistu edo. Sonatu du bale, bale, horre pizkaba sarkastiko bezala, Miriam. Ari dezu soltatzen ja, Lotxatuta zego, baina gero zatu bale, bale, nekotz, bale, bale. Aitu. Ezan. Erlikio eburuz? Erlikio eburuz, itzai behar gehan. Haze temazoa ekartze dezuzu, Edezu galdetzen mendia edo ondartza eta olako galderak, Erlikio eburuz ezango dizu, ni eukide, bueno, eukide formakuntza pizka bat denatan, formakuntza kristauako eukide, ze umetan ez nu aukeratu, sartu zeaten galdakon mona gehiok inbezela, izan du. Ikasin honor, eta gero Ibiza eta gero junde Indiara, eta pizkaba hinduismoa ere kontrolatu de horrela ikasi de gauza. Ni orokorren esango dizu. Ez da, berez ez da txarrako erligio, Txarrako da gero jende zer egitean erligiokin. Ze jende igual aprobetsatze du, diru irabazteko beriz ere. Erligio bere hortan ez da ezer txarrako, baina ibili bazea haber kontuz, begiak irikita. Nei adibidez jende asko ezate di, ene coach, zu zea nere gurua, nere lidera, eta ezate dio, lazaitu behazea bizka bat. Euki behazea espiritu kritiko bizka bat, ni ez dizu bizitza soluzionatuko. Iba jiratu bestela Miriam, ni nahi izan ezkero ateratze de hemendik erreligio bat. Dauzka jende hau dena patrikan daua da irabazitakea. Jende honen lidera espiritual egona ez di. Baina nik esate de ez, eneko utza ez da zure jainkoa. Eneko utza dago zuri laguntzeko. Baina zu kapaza izan behar zea zure kabuz ere funtzionatzeko. Hori da pizka ba nire erligio. Bide lagun. Bide laguneko. Oso, jo, ez ez horagari boro bildutak nirean ezaldia. Nire zure bide laguna. Ez de libera espirituala. Oso ondo. Ari dezu asko ikasten, Ni uste de formato hau inbehar dugu igual ja Euskal Herri oso ongedo, Faturatzen gira igual, uren guken. Azota. Baina motora ez da izango dirua, Inoiz. Sekulakoa. Sekula. Hori. Nekotx, beldurrik bakasuzuk? Ze iziltasuna sortu de hor, Ze pausa dramatiko inde, Hori da beste herramienta oso importante. Populismo bezala, pausa dramatiko. Ingo dezu berriro galdera meze, Miriam. Ba, Uzi, Nekotx. Bai. Zuk beldurri bat dakazu. Kusitzea ze dramatismo eraginda baten. A ber, ari de pizkaba erantzuna atzeratzen, ez da erreza hitz egiten hor bere beldurrakin.
Ba, bueno, ni nere beldurra txiki badauzkat, ba, ze zango dizu. Ni guzti de adibidez asko beldurtzen dago kompetentzia asko orain, zare sozialakin, dago lider espirituala guru asko dago. Ari du jende asko saltzen meditaziok eta nahi dute negozio egin, eh? Ni hori ez da nere estilo, eh? Baina ikuste de jende asko kompetentzian eta horre pizka beldurra emate di. Ba, bueno, ez dizu, ni beldurra txiki bazen ditze balin bade, egiten den meditazio azkarra, eta pasadilla. Gero nahi bali mazea erakutsiko duzu nola egiten den hori. Behar dugu denbora pizka bat, baina ez dauka beldurra ondirinik, Miriam, hortaz aparteko. Zu badauka zu beldurik, nahi zea zabaldu hemen zure bihotza hemen amilubin. Beste bateako utziko. Beste bateako loizko utziko dugu benen. Bale, zora gariko. Bueno, azken galdera badakau. Azkeneko galdera imaztean. Guain, jakin nahiko nuke, azken meditazio horren aurretik izango jan publikoan galderak, edo ondoren. Baukazu galdera iteko? Nahi! Oh! Aztiko dugu igual galdera iten. Baina azken galdera badakau. Azken galdera daukazu gota-gota zure galderako. Bai, bai. Zein da, oain arteko bidean izan duzun, irakaspenik garrantzitsuena? Beste pausa dramatiko bat egin dugu. Horain arte ikasi deten gauza importantera hola zezango dizu. Haber, hau izan da bide bat, ez da zu esan zean inaiz bide laguna eta bide luzea. Despistatu dezu, mobetu baten, eh? Harrapatu dizu deskonetatutak, Miriam. Ai, ama, haze lotxa haber karizketan zaia. Kostu, izea galdera egin eta gero itzali izea. Ezu, bueno, listo. Bide honetan, ze ikasi denik gehiena. Gauza importante asko dago. Ikasi etenani. Ikasi idea adibidez, lehen esan izuten bezala oso importante da zure barrua entzuten. Ze naizea inzuk? Zein da zure bokazio? Irakasle asko dago adibidez, ezaten da, ni bokazio dauka irakasle izateko. Hori da segitu behar dezuna. Bari badaukazu beste bokazio, segitu behar dezu zure bokazio. Hore emate dizu indara, zein da nere bokazio, Miriam? Zora gariko ulertu zea, oso ondo. Eta bokazio hori konektatze balin bazea, nireko utza Ibizara junzana, zan administrazioko langile ba, nora esan zeona, eta gero kala hortan sentitu nun nik deia tenbalakin. Hor gerturatu nun nire bidera, hor sartu nintzen nire bidean, eta hori ikasi ere, importantena dela jenderi laguntze, eta batez ere, jendearen babesa zoragarri edukitze. Oso importante. Eta autonomon alta eman behar zea baita. Hori ere ikasi behar, bidean oso importante. Oso ondaba. Pausa dramatiko izea zu baita, eh? Ari dezu ikasten. Ze, galdera batzu ingo dugu, naizea? A ber, zer da, etxeko txikia bagari animatu da galdera iten? Bota, zure izena? Ni. Zu. Aizea. Aizea dezu. Nere? Serie telebiztakoa? Oia, maze galdera hori eno espero ni. Ni etorri de jenderi bizitza soluzionatze? Zu zema urte daugazu? Behatzi urte daugazu, behar du zeba, guazen eta hola ikusiko zea, ez da? Ze esan zea, krimen en el paraizo guztatze dizu behatzi urtekin? Ba... Zure gurazo edo etorri da hemen? Gero igual hitz egin behar den horbait egin, eh? Pesona honen tutorea legala. Bederatzi urte egin krimen el paraizo ezin zaikusi? Ikusi behar dezu, guazen eta irabazi artek eta holako gau. Zazpi urtetik gora da. Zazpi, ba, dago publiko guztian txat orduan. Zazpi urtetik gora, eta zu daukazu bederatzik. Ba, ze gomendatuko dizu, ni. Dago telebiztako programa mi luze oso interesgarria adibidez. Zer? Zer? Ni ez da agertzen hor, neska. Azde bukatu da zure txanda, beste da horrengo gara. Lotxagabekoa. Nungoa dezuzu? Nungoa zean, neska? Aizean. Ah, ete ditze de orain, azulto. Azpeitiarrako, lotxagabe. Zu orain abe beste galdera, zure izena? Izei. Oso izena polita daukazu izei. Pausa dramatiko idezu izei! Ha! Ikasi da bera ere nola funtzionatze dan. Galdera ingo dezu izei. Bai. Errepasatu behar dezu igual orain, eh?
Meditazioa atuan azta ez gandon uza. Zer nahi dezu, hori igual ingo dugu gero bukatzeko izei? Bai, zora gari. Oh, ze animatutak hemen publikoa lehenengo iaran. Donuzana nahi zea bukatzeko donuzana. Bale, oso ondo. Badago beste galdera ba, hola bizka ba. Oipa, zure izena. Lide. Lide, gaizo Lide. Nola konektatzen duzuzuk naturarekin? Ze ume azkara, gero zaita azkarago dator ume, da zekulako. Nola konektatze deni naturakin? Nire ustez, a ber, Galdakaon ez da erreza. Ze dago pizka bagio berde gunea baino dago zementokin bezala. Baino, esango dizu, Lide, zu burua eramate balin badezu zu naizean tokira, naturara, ni uste de hor konexio balotzen dela. Ni orain, jute de Galdaka ora bueltan etxera, ez daki noiz, geratuko de pizka bagio hemen, a ber. Baina gero bueltatze detenen, ni Galdakaon eraikina handi baten egondak ere, begia itzi eta amilu bira etortze badin bade, horre egite deia konexio espirituala. Gogoratuko dezuekin guztiokin, eta segun arratsalde nola pasatze degun, igual geratuko de emeia betikota denak. Ni etorri de, baina ez daki noiz bueltatuko deten. Ni gurasoi estan de, ba, jun behar de amilu bira, ez itxoin afaria ez daki nun ingo deten, ingemen. Beste galdera baba dago, jende? Zegota, hau da oso, ea Miriam, lehen ez adizu Euskalduna nola dan, gustatzen dio arrazoia eukitze asko, eta gero ematen dio pizka bat lotxa ere. Oso Euskalduna publikoa normalen izaten da pizka bat. Gero, uste bali mazia segundo batzu, beti ani bat zean hor bai, egira. Ez adu, zure izena? Arantzazu zea, arantzazu ze leku espiritualeko baita ere, oso izena proposa daukazu arantzazu. No, ezatu arantzazu nobio utzi du eta dago triste. Oh, nahi bazea hor pizka bai. Zei behar dezu arantzazu? Ba, a ber, epe luzera, ba daude gomendio askoko emateko, ba igual epe motzera eman gorizun gomendio da, geratu hemen, arantzalden. Bale? Horti aziko dugu? Eta ikusiko dugu gero-geroko abertze pasatzen dan. Badago beste galdera ba, ikusi jende horrein ere lotxatuta, Miriam. Ha, zu haizea berriz ere zu dezu galdera iten? Ze galdetu behar zea? Abertze pelikula gustatzen diten? Ez. Aber, antzerki jaiki gustatzen. Neri, aber, gustatzen diten antzerki ite. Nuk ezango, neri gustatzen di. Ez da gizera gati parra itedan jende. Ni ez de antzerki, ni hartze de nere bokazio eta nere ofizio oso serioko. Eta antzerkia ez de beste jende bat egite du antzerkia. Ni ez de antzerkia egiten. Ba, nik baitek. Zuzo, ba, zora garri, txalo bero ba, ordun. Abai, ingo dugu elkarrizketa ba, izeari igual, Miriam. Asko dauka kontatzeko neska hori, eh? Urrengo... Bai, beste galdera ba ez dana izeagoa? Bai, zu mutia nola dezu izena? Beinat, zora garri. Enekotx, badaukazu maniari. Ni mania? Haze galdera, Zezan zea? Fakturatzea ez da mania, fakturatzea da... Ogasuna dauka mania, bestela zuri begiratzeko kontua, hori da asunto. Ni izango dizun beinat, mania bestela, dauka mania jenderi laguntzeko. Hori batetik, begira zuri nolari deten laguntzen orain. Bo, ez dezu laguntza eskatu, baina. Dauka mania jenderi laguntzeko, eta gero dauka mania baita ere, perfekzionismorako baita ere. Oso gogorra da, perfekzionismoa. Zue, dezu ere, dituko igual. Baina sufritze da asko. Mania da bi hoie, jenderi lagundu eta perfezioa. Ez daki ondo erantzun beten, galdera gustatu dizu, bale. Beste zera baite, badaukazu? Han, kaitxo honezka? Bera nolari animatzen jende, eh? Zure izena? Nagore. Nagore, kaitxo Nagore. Nungoa dezu Nagore? Abadinokoa zea, eh? Zora garri.
Igual bukatu behar dugu. Ez ez, galdera, a ber, importante, galdera, zein da nire ametsa? Ezate bari badizu jenderi laguntze, ia da pizka bai, errepikakora bezala, ez? Atera beharko beste zerbait hemen. Nire ametsa da, momentu ontan, nire ametsa da momentu ontan, badakizu ze esango izu. Nire Miriame izan dit, oratzen dago surfeko instalazio bat, olatu artifizialakin, eta etortzen du jende diru askokin, elza patakikoa eta olako jendeek. Eta Shakira ere bai etorri izan. Shakira etorri, gustatzen izu Shakira izea. Nire ametsa da nagore, Amiubiko proiektua eraldoia bihurtu, eta olatuak entzea eta baratza galtzea, populismo bizka. Gustatu dizu? Beste galdera daukazu izei? Ni eukitzen nuen izei ametsa gaiztoa etortze zala zezena atzetik. Zuri ere gertatu dizu, eh? Zezenakin. Zezena etortze zun atzetik eta ezinu eskapatu izei. Eta gero pizka bat terapia egiten, psikologoa esan ziten zezena zala metafora ogasunana. Neukan zartuta hori burun. Hori izan. Esplikatuko dizu amatxok zer dan hori. Beste zerbait badagote? Haizea? Ezareza, lasai. Txarre, bai, zergatik egitezea galdera hain iluna. Beti naizea krimenakin eta gauza txarra pasaditena. Gu etorri deu lurrarekin espirituak ikoretatzen. Ez gauza txarra kontatzen. Gertatu ziten galdakon inundatutak lokala. Haizea. Oso gaizki pasanan, ze gertatzera hor ni dauka konsultan pufak eta horrelakok eta geratu zaten aurakin eta ia ez dezu konsegitzen hori lehortze. Hori da, gertatu egiten gauza okerena. Eta gero zu, baita ere. broma da, oso horrezka zora garriko zea, etxalo bero ba gaitzea etxal, eh? Zego dugu bukatuk? Nik bakat galdera bat. Ai, zu indezu, ja? Asko? Baina, bueno, ba. Beste badaukazu? Ba, ez da beste munduko ezer. Baina, jende asko dago meditazio mundu ontan sartzeana, esateula, ezin dula meditau. Zinezko egite zailola, burua jute zailola, eta ezin dula zentratu. Zer esango zen nire, o... Bueno, esako nuke azteko da behin etortzeko nire konsulta, igual. Zeo, hortan laguntze dizu, ni. Meditazio, ni uste de jende asko itedan faio, Miriam da, azte da meditazio oso fuerte iten azieratik. Ba, esate du, igual ingo de... 25 minutuko meditazio. Da asko bezelak. Azte dezu eta igual 2 minutu pasa eta ia bezkiztatzen zeak. Ordu ni gomendatuko nun, etortzeko konsultak, hori berriro esango deba ezpada. Eta gero hasi behar zen meditazioekin pizkanaka. Egin behar dezu 3 minutu, 4, 5 eta behar zeak konstantzia handia euki. Oso importante da. Meditazioa aipatutak. Igo dugu donosa meditazio? Eta bukatuko dugu honekin? Ze ordu dugu? Ordu bat, aia, ordu bete egin dugu, deskazo txikikin, ni uste de ondo, ez da? Ai. Bai, bero ingo gorgania, eh? Zer zaudete, ia, pizka bat. Zuan dila, no? Guoso zora gari gaude hemen itzaletan. Dago jendea fregitutak pizka bat hemen, eh? Bai, aizea, zer dago zu bero bezelak. Bai, ingo dugu donuza meditazio, jende? Eta bukatuko geha horrekin, ezkerik asko gonbita zora garria egiteatik, hemen abilugia, arratsaldean ikusiko dugu elkar, hor utziko dugu irikitak, bale? Musika nahizean, eh? Txalo beroa teknikari eri ere baita ere. Izen hori bazen, teknikari. Miriam, izen hori bat. Jone teknikaria, jone. Jari musika, jone. Eta itxi behar zea behia berriro. Zu zaude etxen,
lasaia, lasaia, garita. Ari dezu serie bat ikusten, krimena na edo. Eta daukazu 9 urte, baina ari dezu ikusten krimenan seriea. Eta momentu baten, sentitu zea uduritasuna. Eta esan dezu, igual ingo de zerbait jan, zerbait gozo, txokolategin, gai eta prinzipekoa, gai eta prinzipe erdikoa doble daukana hola txokolate askokin, edo palmera boio ma, palmera boio hori izate da pizkaban nata ere dauka barrun, edo donosa. Baina momentu hortan, zuin beha dezuna da, atua naza, tabota. Ze zue daukazu gozea, zu daukazu uturitasuna. Eta uturitasuna edizuken nuko donosakin. Zuin beha dezuna da, atua naza. Eo berriro etorriko dizu gogoa. Ai, uduritasuna daukat, igual jango de... Ze jango de... Boika okoa jango de... Edo madaren aba oso ahondi, kafesnetan buzteita txokolatekin. Baina zu eta daukazu gozea, zu daukazu uduritasuna. Atuan naza. Ez atu donuza. Ezkerik asko jende, zora gariko, haupa mi jubi. Haupa Miriam, oso do pasa, Eta ezkerik asko etortzeagati, Zeate mazoko baino hartzera jundan jende, baino bastante hobego eretzako. Ezkerik asko.